Kaixo, zer moduz, gaur dakagu egiteko errezeta bat, txitxirio plater batekin. Hasiko gara humusarekin, eta horretarako birrinduko dugu txitxirioak. Hemen ditugu berdura pizka batekin, piper batzukin eta horrela. Gatz pizka bat gehiago botako diot. Limoi zukua. Eta pasta hau da sesamo pasta bat. Tahini deitzen dena, eta bueno, botako diot ere bai. Eta baratxuri pizka bat ere bai, bale? Eta berrinduko dugu. Bale, hau izango da entsaladaren saltza. Gero, frikituko ditugu ere bai txitxirio batzuk. Botako diogu txitxirio irina pizka bat. Eta frikituko ditugu. Venga, hasiko gara frikitzen. Vale, eta aterako ditugu. Txitxirioak ditugu prest, geratzen dira oso onak, oso krujienteak eta oso ongi, gero samurrak barrutik. Gatz pizka bat, eta piper hau. Eta hau ere bai prest. Geratuko naiz orain mozten kukuiluak eta bukatzen dugu ja entsalada momentu batean. Hasiko naiz montatzen, hemen ditut kukuluak, endibia bat, gorria, tomate batzuk, tipula eta menta. Eta lehenengo alineatuko pizka bat bol batean. Gatz pizka bat. Eta hemen, bidroi honetan baute pinagreta bat. Gatza, olioa eta ozpina. Eta hasiko gara. Gero, entsalada. Gaztamera pizka bat. Eta txitxirioak. Eta bukatzeko piper hau pizkat. Eta hortxe dakagu gure entsalada. Honegin.